bost, lau, hiru, bi, bat, 0! Hasi da dagoeneko EITB maratoia, telefonoak irekita daude, zuen ekarpenak egin ahal izateko. Hasteko dagoeneko diru kopuru bat badaukagu, aurrek egiten hasi direlako, bizun bidez esaterako. Iruditzen baldin bazaizu ikusiko dugu. Ikusiko dugu, noski baiet. Isabel, ikus dezagun, zifra hori zein den. Pantailan, 14.200 euro. Gaur egun handia talde osoarentzat, baita euskal gizartearentzat ere. Badaramatzagu ja aste batzuk plazaratzen zein den nagusien egoera, nola lagundu dezakegun zahartza hori gero eta hobeagoa izan daitekeen, eta gaina modu positibo baten. Beraz, denbora badaramatzagu ja horretikan hilabete asko lanean eta pospozik aurko eguna jatu dalako. Zerbitzu publiko bat gara, euskal gizartearentzat lan egiten dugun zerbitzu publikoa, eta gure gizartean gero eta nagusi gehiago ditugu, eta gainera danok nahiko genuke zahartzaro horretara jatzea aldogun eta hoberen. Bide bat izan zitekela uste edo pentsatu izan dugu, eta guk behintzat hori izan da gure helburua, eta nik uste lortu degula. Eta gaur jendea gainean ematzen baldin bada ikerketarako dirua ematen, primeran. Jendeak gaur badula egun osoa, baina baita hurrengoetan ere bere donazioak egiteko, bizunen bitartez errazena izango litzateke, 34648an, eta eskertu nahiko nuke orain arte jaso ditugun bideoietan parte hartu duten guztiei. Esaten dugun bezala gaurko egunarekin ere gure herrian egu berriak hasten dira, beraz goazen gozatzea egun honetaz eta goazen saiatzea gure bizitza bizibedi bizitza on bat izan daitekeen guztiontzat.